primera etapa salimos de Iruña, Pamplona, y llegamos a Eguesiba. Es una localidad pequeña en el entorno de Pamplona. Entonces, esta etapa tiene 153 kilómetros de recorrido y 3 altos de montaña. Tiene 2 puertos de segunda categoría y uno de tercera, Erro y Miskiritz. Es una etapa que va por todo el territorio noreste de Navarra, que con esas pequeñas dificultades pensamos, y yo creo que el pelotón no dejará que haya ninguna escapada, porque es una etapa muy propicia para el sprint final en Sarriguren. Bigarren etapa honetan, bi mendate pasatzen ditugu, bat Etxauri, Nafarroan, eta bestia Laldea, Nafarroan ere, baina ja Rioxa Arrabatarrean sartzerakoan. Zirkuito bat daukagu azkeneko 27 kilometroan, eta 27 kilometro horiek pasata gero, iristen gera Elziegora. Laguaretik Elziegora jetxiera oso erreza da, baina jetxiera oso azkarra izango da, eta hor ere usten dugu sprintean iritsiko direla, eta sprinterantzako amaiera izango da bigarren etapa honetan ere. Irteera erreza Landatik pasa eta Gipuzkoara sartu arte, behin Gipuzkoan sartzen geanean udara izango da lehenengo berotketa bezala hartuko duten mendatea, 3. mailakoa, baina hori pasa ondoren Salvatoren eskerrera hartuko dugu eta Manduria igoko dugu. Manduriatik jetxi eta Nuarren berriz eskuinera hartu eta Santagera igoko dugu. Lehenengo mailako mendatea, eta Santageratik jetxiko gara Tolosan zeharkatu eta Alkiza pasa, eta Azteazutik, Aldazarratetik etorriko gara Oriotik jetxi, eta azken kilometroak Oriotik Donosti-Luntz Igeldotik izango dira. Donostitik Bilborako etapan, urrungo unean, etapa oso polita, telebistaren irudian izango eta oso polita, kosta osoa basatzen du, Donostitik kostatik juten gara Bizkaiako Bermeo arte, hor daukagun kostalde zoragarri hori erakutsiko dugu, eta ja Bermeon igoko da Sollube. Garai batean Sollube zen mendatea gaur egun badirudi errepideak hobeto darelako eta txelindariak alakoa direlako oso errez pasatuko dute. Eta azkenengo kilometrotan Bilboko helmugatik lehenengo pasaera ondoren, gero iritsiko gara berriz Biberotik, eta Biberotik Bilboko Granbiako helmugara. Etapa honetan Bilbotik etorriko gara Elorri horaino, errepide normaletik, eta hori izango da lehenengo igoera Elgetan, Elgetan pein Ibarrera sartu eta gero, egingo ditu lehenengo pasadan Isua pasatu, eta eskerrera hartu Etxeberrian eta Trabakua pasa ondoren Berriz Ibarrera, bigarren aldiz Isua igoko dugu, eta bigarren aldi honetan hartuko dugu Eskumara Etxeberrian eta igoko dugu San Miguel. Eta San Miguel etapa horretan Berriz Ibarrera etorriko gara, eta azken tramoaren kilometroetan Ibarren Matxaritik iaz igozen aldapa hartuko dute, eta Matxaritik igo, Usartza pasa eta Arrateko helmugara iritsiko dira. Azken etapa errotuz kontraktua klasiko izan denez Euskal Itxuli gehienetan behintzat, Ibarren atera eta Ibarren amaituko da, baina beste buelta bat eman da, iazko rekordi da, baizik eta Ibartik Elgetara igoko dute, Elgeta Bergara, Soraluze eta Berriz Ibarren. Ibarren amaituko da Untzada plazan. Errotuz kontrakoa oso ez da zaila, baina oso indartsuen entzako da, eta hor markatuko dira diferentzia.
Eta euren artean, baitzen asko, UA ekimen bide honetan Ben Suiz izango dugu, adi gizon honekin, UA azkar horietan, Espainia joka daitezken lasterketan, baina batez ere, Diego Ulisi izango dute lanetan, Dimension Data taldean bi gizon euskaldun izango dira, bertan Omar Fraile eta Igor Anton ariko dira borrokan eta ziurre ikuskizuna ziurtatu nahian, eta eurekin liga lanetan ariko den Stephen Cummings. Fede taldeak Rudi Molar ekarriko du lehen bortxala jantzita, BMC Racing Teamen joan den urtean garaipena lortu eta bere gaztearoa luzatzen jarraitzen duen Samuel Sánchez izango du. También tendremos un Team Sunweb con hombres como Warren Barguil o Joe Pastrollinger entre sus primeros dorsales. El Quickstep, que llega con un hombre como Julián Alaphilippe, también atentos a este corredor, Cofidis, Dani Navarro, un hombre al que le gusta también pelear en esta vuelta ciclista al País Vasco. Barin Merida taldean izango dugu Joni Izagirre, lehenengoz maillot honen, talde honen koloreak defendatuz, eta noski borroka horretan favoritoen artean eta aurreko posizioetan egoteko intentzioarekin zalantzarik gabe. Eskai taldean beste gizon euskaldun bat, Mikel Liebe, eta tartean bi gizon benetan kontuan hartu beharrekoak podiuma zapaldu baitut Euskal Herriko itzulian, behin baino gehiagotan Sergio Luis Henao, dener ikusi duzu joan den urteko erlojupeko horretan nola azken unean ies egin zion garaipenak eta Michalkiako ustituko txapeldun izan den txirrendularia. Horika taldean, hemen talde ikaragarria, etapa garai izan diren gizona, Michael Albasini, Simon Gerrans, eta noski baita oso kontuan hartu beharreko gizonak, Esteban Chávez edo Adam Yates bezalako txirrendulariak izango baitituzten irtera puntuan. El equipo Cannondale Drapac, que llegará con un hombre como Rigoberto Urán, vistiendo el primer dorsal del equipo que va a dirigir también Juan Magarate. El conjunto Astana con otro ciclista escaldún como Pello Biló, y también con un hombre que sabe lo que es ganar etapas en la Vuelta al País Vasco, como es Luis León Sánchez. El Team Lotto, que traerá a Primoz Roglič como primer dorsal en la carrera. El Movistar Team con hombres escaldunes como Víctor de la Parte o Borja Izaguirre, y también con Alejandro Valverde, que siempre es un corredor a tener en cuenta para cualquiera de las clasificaciones, bien sean de etapas o clasificación general, que tenga cualquier carrera como la Vuelta al País Vasco. El Caja Rural con otros dos escaldunes, Alex Aramburu y Jonathan Lastra, que traerá como principal aspirante a estar en la lucha por esas primeras posiciones a un Sergio Pardilla, que declaraba en los últimos días llegar muy motivado. También el conjunto AG2R con un hombre como Román Bardet en sus filas. El Team Katusha, que vendrá con Simon Spiller introduciendo el primer dorsal del conjunto. También con el Lotto Sudal, que estará aquí representado con un hombre como Tim Wellens en el primer dorsal del equipo. El Bora Hansgrohe con Leopold Koenig, también con más corredores que pueden estar luchando por otro tipo de clasificaciones, y sin duda el conjunto Trek Segafredo, que va a tener a dos representantes euskaldunes, gurekin izango ditugu berriz ere, eta badira batzu gainera beraien parte hartzea, batez ere imaztu bendiak dagokionez, honekin batera, Markel Irizarbera eta noski lider nagusia edo askorentzat favorito nagusi den Alberto Contador. Bai, ez dago, Leopold Koenig etorrika da talde buru bezala, eta egia esan izan zion arazo batzuk urte hasieran, eta ikusiko dugu. Gu baina asko zer favorito direna badaude, eta pixkate gurpila joango gara. Koenig aparte, jende azkarra dakazue, adibidez, Dakar, edo betirepi, hasierako lau etapako azkarrak dianez, hor dago helburua, aurreneko bi esprinoetan espero dugu gauzak ondo itea eta aukerak izatea. Berriak guk nahiko genuena da, finkatute dagoenari jarraipen bat ematea eta bere nivelean ematen baldin badiagu nahiko ondo, eta gauzak hobetzeko kapaz baldin bagera ondigen hobeto. Berriak hemen mundu honetan berririk ez da egoten. Azken finean berriak markatzen dituzte txirrindula ere beraiek. Aldaketa beste urtetako edizio batetik ikusitza aldaketaren bat baldin badago, bi etapa daurela, bi etapa terdi esaterako, karreran erdia dela pixkat arinagoa edo zabalagoa sprinterentzako eta pixkat rodadorentzako eta bar. Eta gero beste erdi bat dago Gipuzkoako etapa eta gehien bat arrateko etapa, hor mendian ibiltzen direnak hor saiatuko dira bere tartea eta atzen. Azkenean erlojuz kontrakoa, 27 km erlojuz kontrakoa horretan erabakiko da, zein jasten duen azken txapela Eibarren. Eta zuzendari bezala zer espero duzu aurtengo itzuliako? Gauzak ondo ateatzea, horretarako lehenengo gauza da uraldi ona ingo balu, arrisku gutxiago pasatuko genuke, eta gero horrez aparte, iazko
lan taldea, estafa esaten dena, erabat konfirmatzen da, gehienak gurekin daude, jarraitzen dute, aldaketa berezia, aldaketa nagusia, gu egotia zuzendaritza lanetan, baina hori da jarraipen bat eta espero dugu inongo historiarik gabe ondo jarraitzea aurtengo Euskal Herriko edizioan ere.